Bueno, ba, ez dakit, ikusten genuen 17 gazte baita astakeri bat zala, eta ezin nila besterik gabe Madrilera jun, 17 gazte baitu, 8 urteko espetxeke eskaera, eta bestalde bat ezin ikusten genuen, ba, bueno, gizartean gauzak aldatzen ari gala, barneratuta dagoela euskal gizartean bau bukatu behar dela, injustizia bat dela, badago jende desberdin desente ba bere iritzia ematen ari gala, honen aurka, entzikatzen ari gala borrokan, eta ikusten genuen aukera paregabea, ba jende gutxi hori bildu, eta bueno, ba beste pauso txiki bat eman, aldaketa horretan, eta ba, guzti honekin bukatzeko bide horretan, eta ba, horregatik hartu dugu erabakia. Erabaki xume bada, denon artean konpartitu dugu, hiru gelditu behar hemen, baina auziperatu guztiak ikusten genuen beharrezkoa. Eta bueno, denak ematen dugu nukatxoa da. Ez dakik guen olatxako da, baina ilusio guztiak ematen dugu, eta seguro gaude maizak ematen dugu. Eta bueno, bide bat ez eskertu gaur hemen horri dan jende guztiari, eta bueno, maian gurekin eseri danak ere, ba, hemen ikan eskerrak ematen.